goazen sutondora dida. Eskularruak katiuskak kendu etxeko atarian, eta ezaztu txano guztia eskutan hartzeaz. Negua da, abendua, kalean jolastu gara, elurretan plai eginda, goazen sutondora dida. Hortzak klak-klak-kla, eskuak more, hotzarekin normala. Noiz pasako zait, hau da hau mina, hau da hau dardara. Negua da, abendua, kalean jolastu gara, elurretan blai eginda, goazen sutondora dida. Txingurritu zait gorputz osoa, ez da seinale txarra. Orain jantziak bero gailura, biharko lehorrak. Negua da, abendua, kalean jolastu gara, elurretan plai eginda, goazen sutondora dida. Gaur euria da, protagonista, elurra deseginda, baina berdin du putzuak daude, saltokariko gara. Negua da, urtarrila, kalean jolastu gara, euripean plai eginda, goazen sutondora dida, goazen sutondora dida, goazen sutondora dida. Azterketa bukatuta, hirugarren asteko, 9, 10, 11 eta 12 urtekoak, etera puntura hurbildu.
bere hasiko gara urrengo lasterketa, baina bidea ongitzen nahi dugu. Alberto hemen dugu eta Alberto batean. Venga, cartero, opa fuerte, José. Opa, Nesca. Cuando aprieta ya han pasado. Bueno, ahora es la venga, papá, ánimo. La próxima vuelta Alberto le cojo. Venga, opa, ánimo. Utzi lekue, favorez. Utzi lekue bidea, asterkari. Venga, opa, ánimo. Venga. Aupa gaztiak. Aupa oian. Venga, opa. Venga, venga, ánimo, ánimo. Aupa itezen mian deben, venga, botake. Venga, venga, opa. Aupa Jori, Rosia, venga, ánimo, ánimo, galdina. Aupa. Aupa, venga, venga, ánimo. Aupa, Arantxa. Venga, Arantxa.
Hiru. Aupa, aupa, cuadrilla, venga. Ánimo, venga, venga, Aupa, municipal, venga, ánimo, ánimo. Hemen dugu hirugarrena, Barazabal. Aupa, zorionak ere. Aupa, neska. Aupa, Xuan. Ongi, aquí zu, venga, ánimo. Aupa, Otero. Bueno, ahí dira zuten, zerbaitzuk ahí dira zuten carrera. Venga, opa. Vale, ánimo. Venga, mire. Aupa, Koldo. Hartu, dozuela, gero zozketan sartzeko. Aupa, cuadrilla, venga, ánimo. Aupa, bueno, ahí tira, llévate. Aupa, Maite. Ontake. No, José, también dugu lehenbiziko neska. Marina, zorionak. Opa, Guti. Venga, neska. Aupa, cuadrilla, venga, ánimo. Bueno, venga, ánimo. Aupa, Aupa, neska. Bueno, ahí dira kirtzen bertza batzuk, osasuntzale bat. Venga, zorionak, zerra karrera egin zuen. Aupa, Oian. Marina, opa. Venga, Garri, eta Idoia. Bigarren eta hirugarren neskak iraila batu dire. Ziaurriz eta pagoagoa erreten didate, ez dakizien izenak, eta hemendik ez dut ikuste, zorionak biei. Ziaurriz eta goñi, barkatu.
opari gaur, Zorionak denei. Uste dut azte batzuk direla llegatzen, ja helmugara, beraz, venga, zorionak parte hartzaile guztiei. Aupa Rosa. Azkarra! Iker! Aiatu da? Bueno, idazkatea zitzen, Hasi nauzu. Hasi nauzu. Hasi, eta orain aguantatu behar duguna. Zendu nahi bufa. Aupa neskak, baztango jokalari batzuk. Aite semiak, Oskar eta Jule, aupa. Aupa bikote. Lidia. Libre. Itondo!
Artean. Hasiko gara, hirugarren neskarekin. Hirugarren neska, Miriam Goñi dugu. Hurbildu favorez, sariaren bide. Eta denen artean, txalo bero bat. Miriam Goñi. Hirugarren ailegatu zaiguna, txalo bat. Haupa neska, non zabiltze? Dago? Miriam, hemen dago. Zorionak, haupa neska. Bigarrena dugu Nerea Gil. Hurbildu favorez, Nerea, haupa Nerea. Zorionak. Eta lehenbizikoa Marina Vicente. Txalo bero bat Marinaren dako. Haupa neska, zorionak. Orain mutikoekin hasiko gara. Hirugarren mutila izan da Unai Barazabal. Hurbildu favorez Unai, txalo bat Unaien dako. Haupa zu. Eta bigarrena bertze Unai plaza untekoan. Zato Unai, zorionak. Haupa, txalo bat Unaien dako ere. Eta lehenbizikoa Alberto Barberena. Txalo bero bat Albertoren dako, zorionak Alberto. Orai, sari hartu duten 6 hauen artean inen da argazki bat. Argazki ederra atrada. Eta ongiak iturtia eta ongiak obetia zubertzea. Eta orain zozketarekin hasiko gara. Zozketan parte hartuko dute helduen lasterketan hartu dutenak, bai, beraien dorsalen. A ber, lehenbiziko sari dune da, 284. 2 bederatzi lau. Inigo Lizasoain. Torri sariaren bide, haupa, zorionak. Oi, ze itxure goxoa den paketerrek. Bigarren saria 283. 283. Eta horren dorsalaren jabia da Xabi Irigoyen. Xabi Torduzun, joe. Unek ere zerbait goxo, Hora indarrak hartzeko, karrela eta gero. Zorionak. Urrengo dugu 288. 2 bederatzi zortzi. Asier Lizartza. Haupa Asi, non zabiltzen? Ez da bizkunera joan izan, non dago Arixi? Haupa Asi. Zorionak. Honegin. Urrengoa, 121. Bat, bi, bat.
Hemen dugu Agurtzane Goienetxe saridune, zorionak. Egun ta sei urrengoa, egun ta sei. Bat, 0-6. Egun ta sei. Eta dorsal horren jabia da Goiburu, de Goiburu. Senpereko hemen. Ean onda bilen, Goiburu. Urrengo sarie da 478. 2-7-8. Eta Agurtzane Obregozorena da. Agurtzane, urbildu. Agurtzane Obregozo. Hemen dago Agurtzane. Zorionak. Urrengo saria da 489 dako. 489. 2-8-9. Ariane Totorika. Urbildu. Sari bat dugu lezuretako. Boti bat ardo, ederki apaltzeko gau. Ariane. Bueno, segituko dugu aitzin. Gero urbiltzen bat dira hemen dire sariek, Egun ta 23. 1-2-3. Txomin Elizegi. Egun ta 23. Dorsala egun ta 23. Txomin Elizegi. Txomin izegi, Tori. Hau bat Txomin, zorionak. Berregunta 86. 2-8-6. Maria Mendiburu. Zorionak. Hau kapariko bat duzu zaharra. Zorionak. Irureun ta 50. 3-5-0. 350. Dorsalaren zenbakiek. 350, bitartean gaingara kusten janorena den. Irati de Tulain. Anizkote. Irati. Non dugu Irati? Bueno, abisatu jozu eta pasatzeko. Vale? Berregunta, 29. 2-9. Agustín Sansinena. Urbildu, favorez. Hemen dugu Irati. Zorionak Irati. Hau Agustín, zorionak. Baldugu berte sari bet. Berregunta, 26. 2-6. Teresa Motos. Zorionak, Teresa. Berregunta, 85. 2
zortzi, bor. Endika, eugi. Endika, urbilu, opa. Endika, eugi. Hortik dago? Bueno, berdin, aitzinetinen dugu. Abisatu endika ez hautzen duzuen, heldu den norbait endikaren sariaren bile. Bale, zorionak, amatxo ere. 270. 270, Xuban eugi. Buelta, Maripaz. Hazu sortea. Zorionak, eskialdiz. Eunta berrogeita zazpi. Bat lau zazpi. Eunta berrogeita zazpi. Irene Opoka. Aupa, Irene. Irene Opoka. Bat lau zazpi. Heldu Irene. Zorionak, Irene. Eunta berrogeita sei. Bat lau sei. Julen Urreaga. Aupa, Julen. Urbiltzen zu. Zorionak. 280. 280. Saioa Salaburu. Saioa, non dago saioa? Saioa Salaburu. Bueno, segituko dugu entzin eta saioak egin du bere sarie. 281. 281. Itxaso Salaburu. Bere aizpei. Bi aizpek aldutelei pasatzeko. Biek ere bagute sarie. 200 meka. 2 200 meka. Pablo Miranda. Pablo Miranda. 200 meka. 2 dorsala. Venga, base, venga. Urrengoa, 160. 260. Pablo Miranda, guarda. 260. Lorduen, bakarrenak. Heldu ez? Kamara guizena. Miguel Azkarra. Miguel Azkarra irabazi du, heldu da lababile. Zorionak. Eunta bederatzi. 109. Elena Beltrán de Guevara. Aupa, zorionak, Elena. Irureunta berrogeita bederatzi. 349. 349. Ha cuidado su hija cogió. Nerea Gil. Esta tiene premio de antes. Nerea Gil. Zorionak. Gaurka zure gune. 282. 282. 282. Borja Nagore. Borja. Sariaren bila. Torri. Borja Nagore. Hauzetako. 287. 287. 287. Óscar Lameriñas. Óscar Lameriñas. 4
Zorionak. Zertako? Maria eta Euskal. Berreunta, 251. 241. Maria Eugenia Portillo. Maria Eugenia Portillo. 251. Maria Eugenia Portillo. Vale, metimos y fuera. Ehunta hirurogeita hamabi. 172. Lorena Martínez Casanova. Azken aurrekoa. Azken aurreko saria, 115. 115. Eta norena da? Jose Zaratea. Josi Serratea. Josi Serratea. Haupa, zorionak. Azkena eta gero ya, pues, Bueno, azken saria partituko dugu eta bildu izpirenak Bai, hiru berriz fuera. berriz zozketatuko ditugu, bale? Azkenekoa da 351. 3 bortz bat. Iratxe Gamio. Iratxe Gamio. Iratxe Gamio. Iratxe... Linda, hemen hau bi. Panxaren. Linda. Iratxe Gamio. Iratxe Gamio ez. Hau ez Iratxe Gamio, seguro. Iratxeren parte da. Bai. Bale, zorionak. Salu, bale. Segitu behar dugu. Sigila gatea. Berreunta mazazpi. 217. Botilardoa norendako? 217. Jule Tranche. Julen Trantxe. Bueno, venga, a ver se va. Bueno, bertze bat. Aitzin, aikarela gozten hemen denak. Txatu gulteko, no? Berreunta goita mabort. 2 bort. Xuban Oskariz. Xuban Oskariz. Xuban, hemen dago Xuban. Zorionak Xuban. Aikendako, Bueno, azkena. Eta azkena egiten, 300. Txin. Mandio Tranche. Jule Tranche tu. Bai. Ya está aquí de autoridad Tranche, vale. Bueno, azken saria torri dire biltzera, beraz, akitu dago, Jule Tranche, vale. Zorionak, eskermile parte hartu duzuen guztioi, eta joan urtean berriz eta gehiago. Neguatean joka guazen balotara, hartzaren siesta heldu da luze-luzea. Neguatean joka guazen balotara. Arizkunen ordoki industrigunean Indauto tailerra. Autoen mekanika, elektrizitatea, haize egokituen konponketak, zirriken aldaketetan eskaintzak. Indauto tailerra ordoki poligonoan, 94454 Iruritan Elizondon Arkupe txokolategi goixotegia. Txokolatea lortzeko kakaoa prozesu luze batetik igarotzen da, jatorrizko kakao naturala erabiliz. Prozesua osorik egiten da Arkupe txokolategian. Bonboiak trufak urrakin egina txokolate almendrarekin, txokolate tabletak dira prozesu horren emaitza goxoenak. Arkupe txokolategi gozotegian baitere pastelak, tartak, pasta kopilak, eginen karguak Iruritan edo Elizondon, bisita web orria.
ole olentzero, fantxiken gargero, ole olentzero, fantxiken gargero, ole olentzero, fantxiken gargero, ole olentzero, fantxiken gargero. Fantxiken badugu denentzat opari, Txikentza jostailu, ta ropa ugari, termiko beroak ez pasa hotzarik, ta sujetadore taietan ugari. Horra, zatoz, fantxike dendara, baserritar jantzietan baduzu aukera, gonator korpiñoak zapinta mandarrak, etorri eta probatu kolorea barrak, ole olentzero, fantxiken gargero, ole olentzero, fantxiken gargero, ole olentzero, fantxiken gargero, ole olentzero, fantxiken gargero.